Lore bitxi, askari txori. Eskolako txirrinak abisua eman zuen. Xomorro txikien gelan, algarak entzun ziren. Errekreora! Mantxo eta lasai mesedez, eskatu zien maisuak. Bakoitzak, bere askari kutxa hartu eta parkera atera ziren. Batzuk erdikorrika, besteak bizkor arrastraka. Hegalariak denen gainean burrunbaka. Guztien artean, azkena mantxangorria. Ez zitzaizkion ba presak gustatzen. Eguzkiak eguna alaitzen zuen. Mantxangorriak arnasa hartu eta pentsatu zuen. Bai egun ederra, laguna kontent, da amaiketakoa prest. Mantxangorriak askari kutxa ireki baino lehen, bazekien zer aurkituko zuen. Eskuak igurtzi eta mia Espainetik pasa zuen. Listua, jada muturretik labaintzen. Abiak eta trebolostoak, nire gogokoenak. Amaiketakoa bukatu bezain agudo, lagun guztiak elkartu ziren. Gaur nire txanda da, gogorazi zien erleak. Armi arma, pelota bila joan zen, eta besteak jolasteko prestatu ziren. Baina denak borobilean zirenean, bitxori zirkuluaren erdi-erdian jarri ziren. Txoriak sekulako zarata egiten ari ziren. Baina ze ari dira bi horiek? Harritu zen barraskiloak. Beldarrak, sudurra okertuta eta begiak bitxoritxoetan jarrita, esan zuen. Barrezka daudela dirudi, agian txisteak kontatzen daude. Aizue, kontatu zein den txantxa, eskatu zien tximeletak. Baina txoriak, kasurik ez. Ez dira txisteka, kantan ari dira, esan zuen armi armak. Eta dantzan, bukatu zuen barraskiloak. Txoriek alde egin zuten, baina ez oso urrun. Lagunen ondoan zegoen zuhaitz baten adarrean jarraitu zuten txioka. Ez daude kantan. Eta ez daude dantzan, borrokan baizik, pentsatu zuen mantxangorriak. Mantxangorria borobila utzi eta txorien gana hurbildu zen. Jakinguraz galdetu zien. Zergatik ari zarete oiuka? Janaria lapurtu dita otik. Kexatu zen bat? Nik lehenago ikusi dut, kexatu zen bestea. Eta buelta eman da, elkarri garrasika jarraitu zuten. Zer egin? Mantxangorriari hainbeste zarata mina ematen zion. Ezin aguantatu, ezin isilik egon. Baina ez dago janari nahikoa biontzat zelai eder honetan. Galdetu zien zureta lur. Ez alakoa, azaldu zion batak. Lore bitxia da eta arraroa da alakoa aurkitzea, azaldu zion besteak. Lore bitxia? Mantxangorriak ez zuen inoiz alakorik aitu. Eta nolakoa da ba? Zapore gozoena. Eta kolore diztiratxuena? Bere ostoak leunak dira. Baina
ez da erraza aurkitzea. Eta denon artean bilatzen badugu lorea? Otu zitzaion mantxangorriari. Ha? Baina zuei bosta xola gure askaria, ez da? Arritu zen bat. Ez dute bere jola sautziko gu laguntzeagatik. Arritu zen bestea. Baina mantxangorriak, bazekien nola animatu lagunak. Segituan deitu zituen. Aizue, jolas berri bat ezagutu nahi. Jolas berria? Galdetu zuen tximeletak. Zei deia ona? Batu zen erleak. Eta nola deitzen da? Galdetu zuen barraskiloak. Lore bitxi askari txori? Otu zitzaion mantxangorriari. Erlea, beti lehena. Da nola jolasten da? Urrunean, ostoak aizearekin dantzan ari ziren. Orduan, mantxangorriak bere imaginazioa lanean jarri zuen. Ostoak dantzan, zeruan eguzkia... Historia bat kontatzeko momentua proposa. Bazen behin, altxor bila zegoen, lagun talde bat. Hasi zen mantxangorriak. Altxorra? Emozionatu ziren denak. Zer da? Urrea? Kastelu baten giltza. Txokolatea. Ez ba, lore berezia. Azaldu ziren mantxangorriak. Munduko lorerik ozoena. Baina ez da ala nola topa dezakeguna. Hain da arraroa, txoriek eta bere begirada fina ere aurkitu ez dutela. Tximeletak gehiago jakin nahian galdetu zuen. Eta nolakoa da, non aurki dezakegu alako lore bitxia? Txoriek kontatuko digute, lore politonen istorioa. Bazen behin, mendi garaietan bizi zen lore distiratxu bat. Laranja kolorekoa, osto borobilak zituen, gozoen artean gozoenak. Mendietako txontxorrak bilatzen zituen. Bertara ailegatzen ziren ba, eguzkiaren lehen izpiak. Eta gailurrak bilatzen, gora eta gora egin zuen. Baina hainbeste igo zuen, gailurrera ailegatu zen lore bakarra izan zela. Horrela, gure loretxoa bakarrik sentitzen hasi zen. Egun batean, erle bat egan ikusi zuen bere inguruan, eta ideia bat izan zuen. Erleari laguntza eskatuz, haren polena urrun eramatea, da horrela, alako lore gehiago jaiotzea. Ba, guazen lore bila! Aitu! 5 minutu falta dira txirrina jotzeko eta errekreoa bukatzeko. Konturatu zen bat. Ez digu denborarik emango. Tristetu zen bestea. Bai ba, animatu zituen mantxangorriak. Denen artean, azkarrago ibiliko gara. Eta ez badegu aurkitzen, bihar berriro saiatu gaitezke. Xomorro txikiak, borobilan batu ziren, eta plan bat antolatu zuten. Arrastralariek, haien hurbileko begirada hausnarkiduna, martxan jarri zuten. Arrastraka, balantzinen txirristren eta zabuen inguruan bilatu zuten. Hegalariak berriz, gora egin, eta haien abiadura azkarrarekin,
urruen zeuden lekuetara joan ziren. Txorien kanta ozenen bidez, ze edo zer ikusterakoan, besteak abisatuko zituzten. Mantxangorria, poz-pozik zegoen. Lagun guztiak txoriak laguntzen zeuden. Emozionatuta ere zegoen, eta pixkat urduri. Denbora gutxi zuten eta lore bitxia ezen edonon aurkitzen. Txirrina jotzeko minutu bat falta zela, arrastralariak bueltan ziren. Altxorrik gabe. Segituan, tximeleta eta bi txoritxoak ziren bertan ere. Burua makur, ez dutela lore bitxia aurkitu, esan zioten besteei. Baina mantxangorriak ez zuen amore eman nahi, gora eta bera. Alde batera eta bestera. Ez, han ez zegoen lore bitxirik. Urrunean, txirrina entzun zuen. Desgogara, lagunekin bueltatu zen. Sentitzen dut, ez dugu zuen altxorra aurkitu. Baina txoritxoak ez iruditen triste. Ez da haserre ere. Mantxangorriak ez zuen ulertzen zergatik ziren biak, barrez. Ez dio axola, esan zuen batak. Nik oso ondo pasa dut zuekin, esan zuen besteak. Bai, zuekin jolastea, gure artean borrokan ibiltzea, baino divertigarriagoa egin zait. Adierazi zuen batak. Etorri gaitezke bihar zuekin berriro altxorbila, galdetu zien besteak lagunei. Mantxangorriak lagunei begiratu ahala jakin zuen, haiek ere berdina pentsatzen ari zirela. Noski baietz, oso divertigarria izan da guretzat ere. Bihar arte orduan. Bihar arte. Agurtu zieten txoriek. Mantxangorria eta lagunak eskolara abiatu ziren. Pozik bazegoen ere, mantxangorriak, ze edo ze faltan somatzen zuen. Eskolako atea irekitzen zegoela, burrumba entzun zuen haren atzean. Erlea zen, eta arekin. Lore polit eta distiratxu bat zekarren. Lagun guztiek algaraka, erleari ongi etorria eman zioten. Galderak bata bestearen gainean entzuten ziren. Nun aurkitu duzu lorea? Gehiago daude, zenbat? Erleak, lorea. Urrun zegoen zuhaitz baten ondoan aurkitu zuela kontatu zien. Eta halako beste lore bitxiak ere ikusi zituela. Baina, txoriak joan dira jada, esan zuen beldarrak. Zer egingo dugu lore honekin? Mantxangorriak eskuak igultz. Eta mia, Espainetik pasa zuen. Zein gozoa!